Eta hemen ere ezkerretan daukagu Julen Mendizabal, bera Arrasatekoa da, eta Askapena erakunde internazionalistarekin brigadista izan zen Grezian, eta Grezian esperientzia, lantegi berreskuratu baten esperientzia ezagutu zuen, eta berau azalduko digu. Gu iaz, Askapenarekin brigadan joan ginen Greziara, lau helburu zehatzekin, hasteko troikak Greziaren aurka hartu dituen neurrien ondorioak ezagutzea, bestetik errefuxiatuen egoera ezagutzea, baita Greziak dituen hainbat arazo geoestrategikoaren berri izatea ere, Turkiarekin eta Mazedoniako afera, eta azkenik martxan diren borrokoak bertatik bertara ezagutzea. Ezagutu genuen borrokatako bat izan zen Tesalonika hirian Biome lantegi berreskuratuena. Biome izan zen Filkeram etxearen lantegi bat 2011 urtean itxi zena. Porrot egin zuen lantegiak eta langileak kalean geratu ziren, gainera hainbat soldata jaso gabe. Eta lantegi horrek egiten zituena zen, egiten zituen arlausak, baldosak, eta zehazki guk ezagutako lantegia egiten zuen baldosa hoien itxasgarria, ulako zemento itxasgarri moduko bat. Eta 2011 urtean lantegia itxi zenean eta langileak kalean geratu zirenean, langileak hasi ziren antolatzen. Antolatzen berriz ere lantegi bera martxan jartzeko. Batzarrean antolatu ziren, modu asamblario batean, eta oso garrantzitsua iruditu zitzaien saretzea eta antolatzea Grezian bertan martxan zeuden beste hainbat borrokekin batera eta baita alderdi eta sindikatuekin ere ez. Eta horrela, 2 urtetara, 2013 urtean, lortu zuten berriz ere lantegia martxan jartzea, produzioa aldatu zuten, ordutik aurrera, bi produzio linea dituzte, alde batetik xaboi ekologikoa egiten dute, eta bestetik garbiketa bruto sintetikoak ekoizten dituzte, eta kooperatiba bezala antolatu dira. Lehenago elkartea anonimo bazen, eta porrot egiten duenean enpresak eta langileen esku geratzen direnean erabakitzen dute modu askoz ere justoago batean antolatzea, nun langile bakoitza den berairen lanaren jabe eta gainean langile bakoitzak ere baduen erabakitzeko eskubidea. Eta horrela, 24 langile bazkiderekin aurrera egiten dute eta lehenago aipatutako saretze horren bitartez beste borroka batzukin eta beste antolakunde batzukin beraien autogestiorako ere lantegian bertan, urtero, antzerkiak antolatzen dituzte edo kontzertuak beraien lana autogestionatzeko. Ez dute beraien produktuak multinazionalei saltzen, ez da supermerkatu handiei ere, bitartekari bakarra onartzen dute, eta gaur egun beraien produzioaren 50% Greziatik kanpo saltzen dute. Kontutan hartu behar da, bere garaian antolatu zirenean eta martxan jarri zirenean Sirizaren babesari izan zutela, Siriza gobernura heldu aurreko garaiak ziren, eta Sirizak goraipatzen zuen horrelako ekinaldia, langileak autoantolatzearena eta berriz lantegia martxan jartzearena eta gainera modu horretan, askoz ere justuagoa den lan eta enpresa eredu batekin. Kontua da, ondoren Siriza gobernura heldu zenean, ez zuela bete bere hitza beraien egoera legalizatzeko, eta orduan 2013 urtetik etengabeko erasopean dagoen lantegi bada, kapitalak beraien aurka erabiltzen duen tresna judiziala da, eta etengabe daude desalojo arriskuan, egin dizkieteia dagoeneko 15-etik gora subastatu dituzte, alegintzen dira subastatzen beraien lurrak norbaitek erosi ditzan, eta horrela
desalojoa albideratzeko, eta azken subasta hauek izan dira urtengo ekainean, orain irailean ere egongo dira subastak eta azaroan ere, ez? Hori da beraiek paratzen duten egoera hori da, ez? Hau da, laguntza jaso beharrean eta beraien esperientzia zabaltzea lortu beharrean, guztiz kontrakoa, ez? Beraiekin amaitu nahi dute, eta beraiek erresistentziaren bidea hartua daukate, eta babesten dute, eta legintzen dira, beraien lanarekin, xume-xume aurrera egitea, eta beste modu batez lan egitea, bizitza bizigarriago egiteko. Eta hori da, behintzat, guk brigadista bezala, Grezian ezagutu genuen esperientzia lantegi berreskuratu honena.